Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren 14. atalera. Gaur Euskal Selekzioa aipatuko dugu, lehen aldia izan baita Euskal Pilota Selekzioak nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatutako txapelketa batean ofizialki jokatu duena. Ekainaren 2an, pilotako Euskal Selekzioak lehen partida ofiziala jokatu zuen Euskal Pilotako Nazioen Ligako 6. puntako txapelketa batean Gernika-Lumoko jaialai frontoian. Frantziaren kontra aritu ziren pilotariak, bai emazteak eta baita gizonak ere. Euskal Egitajak garaile atera ziren 2 partidetan. Gibelera begiratzen badugu orain, bide luzea egina du Euskal Selekzioak. Euskal Selekzioaren aldeko iritzi taldea 1986an sortu zuten, baina 6 urte lehenago jadanik, 1980an, Euskal Selekzioa Kubara joan zen, han jokatzekoa zen munduko txapelketara. Euskal Herriko hainbat pilotarik lagunarteko partidak jokatzeko aukera izan zuten. Joan den urtean, 2024ko abenduaren 28an, Nazioarteko Pilota Federazioak onartu zuen azkenean Euskal Selekzioa eskubide osoko kide gisara onartzea. Erabakia historikoa da, baina zejejan handia piztu du pilota munduan. Hainbesteraino, Kubako eta Espainiako Pilota Federazioek elegitea aurkeztu baitute. Salatu dute estatutuen erreforma legez kanpokoa dela eta Euskal Selekzioa onartu duen bozka baliogabea dela. Afera orainik ikerketa fasean da. Eta anartean Euskal Selekzioak aukera izanen du Euskal Pilotako Nazioen Ligan jokatzeko. Euskal Selekzioa aipatzen dugu behin eta behiz, baina zehazki erraiteko EAE-koa da onartua izan dena. Hain zuzen ere, ofizialtasuna eskuratu duten lujalde bakarrak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa dira. Nafarroa eta Ipar Euskal Herriko lujaldeak selekziotik kanpo daude oraino ere. Gaur egun, beraz, 8 pilotarik osatzen dute 6. puntako Euskal Selekzioa, denak EAE-koak. Aritz Erkiaga, Imanol López, Einaut Urreisti, Unai Lekerika, Elaia Gogenola, Elena Bajenetxea, Maia Goikoetxea eta Maialen Aldazabal. Ospatzeko moduko momentua izanik ere astelehenekoa, Euskadiko Euskal Pilota Federazioak argi utzi du ez dela oraino irtenbiderik. Egiazko Euskal Selekzioa aldarrikatu dute, Euskal Herriko 7 lujaldeek osatuko dutena. Hainbat pilotarik Frantziako eta Espainiako selekzioekin aritzeari uko egin izan diote azken urteetan, baina orduan EAE-koak ez direnez selekziorik gabe geratu dira. Pilotari horien ahotsak edatzeko asmoz sortu zen Euskal Selekzioa orain elkartea. Egoera zaila izan daiteke Euskal Kirolariendako, Espainiako eta Frantziako selekzioei uko egiteak zenbait muga ekar ditzakeelako kirol ibilbidearen bilakaerari dagokionez. Halere, badira batzuk Euskal Selekzioarekin aritzea deliberatzen dutenak, nahiz ofiziala ez izan. Joan den urtean, Ipar Euskal Herriko 15 bat pilotari elkartu ziren eta uko egin zioten Frantziako selekzioan aritzeari. Hortik sortu zuten elkartea. Helburua beraz, 7 probintziak elkartuko dituen Euskal Selekzioa osatzea da. Baina Frantziako selekzioari uko egiteak eta elkartearen sojerak ondorioak ukan zituen. Trebatzen ziren zentroetatik kanporatuak izan ziren. Elkarte sortu behiak argi du pilotari horiek babestu beharko dituztela. Euskal Selekzioa orain elkartearen beste helburu nagusia epe ertainerakoa da. Gazteak sentsibilizatu nahi dituzte, 2030ko munduko txapelketarako mamitu dadin 7 probintziak bilduko dituen Euskal Selekzioa. Zehaztu behar da ez dela pilotaren kontua bakarrik. Euskal Herriko beste hainbat kirolarik berbojoka eramaten dute. Badira ofizialak diren zenbait Euskal Selekzio. Ardi lemostea, areto futbola, bodyboarda, boxeoa, baina hor ere ez dira 7 lujaldeetako selekzioak, EAE-koak baizik.
Etorkizunean beraz, ikusi beharko da euskal kirolariei aukera emanen ote zaien, Euskal Herriko 7 lujaldeak batzen dituen selekzio baten izenean jokatzeko. Hain zuzen ere, Mari Mitxelena Euskadiko Euskal Pilota Federazioko lehendakariak bertsoa kantatu zuen, eta ejan, gaur Gernikako kaleetan unkidura nabari da, lorpen handi hau pasako baita gure historiara, eta lorpen handiagoak ere etorriko dira. Hau izan da dena gaurko, mil esker behiz ere Urubia podcasta ikusi edo entzuteagatik. Gai honek interesa piztu badizue, informazio gehiago atzemanen dituzue behiako artikuluetan. Guk helduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan hitz egiteko. Anartean ongi izan eta laster arte.